2018-2019 ikasturteko ezetz jakin lehiaketari hasiera eman dio Gernika Lumoko berbalagunek. Azaroko lehiaketaren saria, Sakone jatetxeak emandako lagun birentzako afaria, Aritz Jauregik eraman du. Azaroko galetegiaren kasuan Euskaraldia izan da gaia eta aurkeztutako 63 parte hartzaileek ondo erantzun dute galdera guztiak. Abenduko lehiaketa martxan dagoia da. Urrengo hilekoa be kalien dekogu, eskuratu aldozue, kiroldegiren, institutuan, eskolatan, ikastetxe guztizetan, hemen kulturretzien, tabernatan, euskaltegizetan, hainbat lekutan, ezta. Eta galderak gure berbalagunkide batek prestatu deusoingoan, baina ez tekie gai bakarra, danetariko apurbet, baina bizkaieraz hainbat esamolde edo esate baterako asteko egunez lan esaten dien bizkairaz be jarritxe dau, eta noiz egingo deuen berbalagunek mendigirtera abenduen bebada oporretan gauzela egingo dugu, 29 egingo dugu, hori txibatasoa da. Eta, eta sariz emongo deu, honek, sasoiek jatetxeak.